Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak izan zaitezte Athletic Cluben YouTubeko kanal ofizialera. Gaur, Sarongo Estadio Fernando Astobizatik ari gatzaizkizue zuzenean, gizonezkoen lehen taldearen denbora aurreko, hirugarren lagunartekoa eskaintzeko. Real Racing Club de Santander izango dute Arerio Leoiek Kantabriako herri honetan. Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes y bienvenidas, bienvenidos al canal oficial de YouTube del Athletic Club. Estamos en directo desde el Estadio Fernando Astobiza de Sarón para retransmitir el tercer amistoso de la pretemporada del primer equipo masculino, en el que los Leones tendrán como rival hoy al Real Racing Club de Santander. Ezer baino lehen, guazen bitaldeen hasierako hamaikakoekin, Jose Alberto López Kantabriarren entrenatzaileak, ondorengo jokalariak hautatu ditu, Jokin Ezkieta egongo da ATP-an, Álvaro Mantilla, Paul Moreno, Ruben Alves eta Saúl García izango dira atzelariak eskuinetik eskerrera, haien aurretik Iñigo Saiz Maza kapitaina eta Aritz Aldasoro euskarri lanetan eskuinegaletik Marko Sangali, eskerretik Iñigo Vicente eta aurrera diranetan Gerard Peke Fernandez eta Ekain Zenitagoia. Aulkian entrenatzailearekin batera Mikel Parera, Atesain Ordezkoa, Jorge Pombo, Cedric Omoigi, Iván Morante, Mateu Sayas, Lago Junior, Juan Gutiérrez, Geray Cabanzón, Jeremy Jorrin, Diego Campo, Mira Peix eta Mario García izango dira. Eta Athleticen partetik Ernesto Valverde kondorengo hamaikakoa hautatu du. Unai Simon izango da atezaina, Oscar de Marcos, Dani Vivian, Geray Álvarez eta Imanol García de Albeniz izango dira lau atzelariak, haien aurretik euskarri lanetan Dani García eta Iñigo Ruiz Galarreta, eskuine galetik Iñaki Williams, eskerretik Alex Berenguer, punta erdilanak Iker Muniainek kapitainak egingo ditu eta aurrean golen bila Asier Villalibre. Aulkian Ernesto Valverdearekin baratera atezain ordezkoa Julen Agirre Zabala, Mikel Vesga, Nico Williams, Gorka Guruzeta, Iñigo Lekue, Ander Herrera, Raúl García, Perun Olaskoain, Malcom Aduares, Peñat Prados eta Unai Gómez izango dira. Athletic itzuli da Mexikotik, han bi partida jokatu zituen, lehena galdu egin zuen Chivasen aurka, bigarrena irabazi Necaxaren aurka, lehenengoan bi eta utxe galdu eta bigarrenean utxe eta bi irabazi Martonen pigolei esker, gaur ez dago hemen Marton, dagoena sekulako giroa da, jendez lepo dago zelai txiki baina polita hau, hemen Kantabriako erdialdean, bihotzean, Santa Maria de Kaionen, Saronen, Sarongo auzoan, Sarongo herrian hobeto esan da, hemen 3.000 pertsonatik gora egongo dira gaurkoan, Racingen eta Athleticen arteko partida ikusteko. Irudietan Racingeko ordezko jokalariak zelaira sartzen, oraindik ez dira agertu 22 protagonistak, beraz pixka bat gehiago hitz egingo dugu Racingi buruz. Racingek laugarren partida dauka gaurkoa uda honetan, lehena berdindu egin zuen Burgosen aurka, bigarrena irabazi Oviedoren kontra utxeta bat eta pasaden astean Alabesen aurka galdu zuen 1-2. Beraz, laugarren proba da Jose Alberto Lópezen taldearen zat, gero beste bi jokatuko ditu, larun batean Huescaren aurka Laguardian eta datorren larun batean Eibar izango dute Arerio, Eibarrekin ere jokatuko dute lehen jardunaldia bigarren mailan. Eta Athleticek beste hainbat partida jokatuko ditu honetaz gain, datorren aste artean Celtic Parken, Celtic de Glasgow izango dute Arerio Leoiek, ondoren ostegunean Las Llanasen, Sestaon, Eibar hartuko dute Leoiek baitare, eta datorren igandean Manchester United izango da Leoien Arerioa, Aviva Stadium Dublinen, Irlandan. Beraz, denbora aurre polita bizitzen ari gara hemen YouTube Athleticen, badakizue partida guztiak zuzen-zuzenean eskainiko ditugula hemen YouTube Athleticen. Como decimos, vamos a disfrutar de una gran pretemporada del conjunto rojiblanco hoy aquí en Sarón, en Santa María de Cayón, en este Real Racing Club Athletic Club. Cuando vemos que van a salir ya los jugadores de ambos equipos, será ya Zenadira 22 protagonistak, baita ere epaileekin batera, epaile nagusia Manuel Pozueta Rodríguez izango da, eta hegaletan Enrique Acero Pradera eta Lai Santa Maria Carrión egongo dira laugarren epailea, Francisco Crespo Puente izango da. Txaloak jokalari guztientzat, Athleticeko jokalariak gaur ere urdinez bigarren ekipazioarekin, eta nabarmentzekoa da baita ere hiru berritasun handi dituela talde honek, Ernesto Valverderen taldeak, Geray Álvarez, Dani García eta Imanol García de Albeniz
bueltan dira, bere lesioak gainditu ostean, Imanol García Albenize gainera debuta egingo du gaur lehen taldearekin, Eibarren utzita egon ostean pasaten denboraldian, min hartu zuen, eta zorionez badago berriz jokatzeko moduan, eta baita ere lehen partida izango dute Iñaki Williamsek, eta Asier Villalibre, baita ere Asier Villalibre bueltan da, Deportivo Alavesekin lehen mailara igo ostean utzita egon zen Gasteizen, Bufaloa, Gernikako Bufaloa, orain irudietan baita ere kapitaina Iker Muniain plaka bat eskaintzen Sarongo udaleko ordezkariei, beraz giroa aparta da, festa itzela bizitzen ari garena hemen Kantabriako bihotzean, partida polita herriko eta inguruetako pertsonentzat, zen eta lehen mailako eta bigarren mailako talde bat zuzenean ikusteko aukera paregabea daukate. Como decimos, el ambiente es magnífico, espectacular. Llevamos aquí unas cuantas horas y vemos como hemos ido viendo, mejor dicho, como poco a poco este coqueto pero bonito estadio Fernando Astoviza, casa del Club Deportivo Cayón de Segunda División REF, pues ha ido llenando. Hasta, como podéis ver en las imágenes, no cabe un alfiler en cualquier rincón de este campo. Hay gente ahora mismo también entregándose las camisetas del Racing y del Athletic Club, entre los al presidente del club y también a la representante municipal, con el capitán del Racing también, Íñigo Sainz Manza, presente en esta foto protocolaria. Y enseguida se producirá el sorteo de campos. Laster, sosketatuko dira zelaiak eta partida hasteko prest gaude hemen Saronen, zazpiak eta bi minutu pasadira bera zazpietatik, ez da puntuan ere hasiko partida, baina merezi du, zeren eta egun berezia da hemen Santa Maria de Cayonen Sarongo herrian. Argazkiak atera dituzte bi taldeek, jokalariak bere postuetara doaz, orain bi kapitainak zosketa egiten, Iñigo Sainz Maza eta Iker Muniain, epaileekin hizketan. Gogoratu baita ere, bi talde hauek orain dela lau urte neurtu zituztela indarrak El Sardineron, denboraldi aurrean baita ere, bi eta bat irabazi zuen Racingek, guztira 189 aldiz jokatu dute elkarren aurka, Athleticek 104 garaipen lortu ditu, 40 berdinketa eta 45 aldiz galdu dute bilbotarrek. Bi taldeak badoaz elkarri animoak ematera, dena prest beraz hemen Cayonen, Santa Maria de Cayonen, Saronen partida hasteko, eta laster ekingo dio beraz ikuskizunak hemen Kantabrian. Ikusi dugu irudietan Athleticeko azken animoak, elkarri bostekoa emanez baita ere hemen Racingen 11koa. Racingek aterako du zelai erditik, Peke izango da baloia martxan jarriko duena, será el Racing quien saque desde el círculo central, Peke Fernández, el jugador del Hospitalet de Llobregat, el encargado de poner el balón en juego, aquí en Saron, en aprese paia, bere ordulariari begira, eta asida oraintxe bertan partida, asida Athletic Cluben irugarren lagunartekoa, luze jokatu du Racingek, Ekainen bila, Durangarrak ez du kontrola egitea lortu, Imanolek lehen baloia ukitu du, hortxe Berenguer, Berenguerrek Iker Muniainekin, Dani García Lurrera, atzera berriz ere, Athletic hortxe dago Imanol García Dalbeniz, luze jokatu nahi zuen Asier Villalibrerekin, lapurtu egin diote baloia Racingeko jokalariek, hementxe Iñigo Vicente, Athleticen ere, ibilitako jokalaria, hiru partida jokatu zituen lehen mailan, 20-21 garren denboraldian, hortxe deriotarra, baloia bigarren zutoinera jarri du, ez da iritsiko inola ere ez, Peke Fernández, txaloak armaietan, ateko sakea Athleticen alde. Primeros compases del encuentro, el Racing que ha salido a intentar atacar lo máximo posible, el Athletic de momento que busca enlazar las jugadas desde abajo, la tiene Íñigo Ruiz de Galarreta, controla el balón de manera magnífica, el jugador de Eibar, atrás para Dani Vivian, abre hacia la derecha, donde encuentra a Óscar de Marcos, cruza la divisoria el 18, Ordago, emesortzen bakiduna, Arerioaren zelaian, Iñaki Williamsekin jokatu du, berriz ere Íñigo Ruiz de Galarreta, hortxe Óscar de Marcos, aria barruan, Óscar de Marcosek, kornerra lortuko du azkenean ez, bere gorputzean jodu baloiak, beraz ateko sakea izango du Racingek bere alde, eta norketa, Jokin Ezkieta jarriko du baloia martxan, Jokin Ezkieta ere, Athleticeko jokalaria izan zen, 2020 garren urtetik, 2022 garren urtera arte lehen taldeko, atesaina izan zen, partida bat jokatu zuen ligan, beste hiru kopan, atesain nafarrak, orain falta izango du alde Athleticek,
Partidako bigarren minutua beteko da aurki hemen Fernando Astobiza zelaian. Hemen faltaren errepikapena. Pekek falta egin dio Iñigo Ruiz de Galarretari eta Iker Muniain jarriko du baloia martxan. Hortxe kapitaina. Hiru pauso atxera menditu. Badatoz errematera. Sei taldekide Ikerrek baloia bigarren zutoinera. Ez da iritsiko Dani Bibian. Atzelariek arriskua urrundu nahi dute eta kanpora bidali dute baloia. Alboko sakea esango du Athletic Peralde. Eskuine galetik jarriko du baloia martxan Oscar de Marcosek. 15. denboraldia beteko du Iker Muniainen antzera. Datorren abuztutik aurrera 500 partida jokatzen badu lehena Real Madriden aurka beteko ditu La Guardiako atzelariak. Hementxe beste atzelari bat, Imanol García del Beniz. Falta egin dio Marcos Angali Donostiarrak. Baloia Athleticena izango da. Hortxe Dani García jarri du baloia martxan. Hemen errepikapena. Berandu iritsi da jokalari Donostiarra, Obiedon Alcorconen, Mirandesen, Realeko Arrobian eta Alavesen aritutakoa. Eta beraz Athletici zegokion jabetza, galdu egin du baloia, orain alboko sakea, Racing ilagokio. Ezkere galetik Saúl Garciak aterako du. Hortxe Iñigo Vicente. Badator Paul Moreno. Berriz ere Marcos Angali lurrera Iñigo Sainz Maza kapitaina. Ez da baloia kontrolatzeko gai izan. Hemen armaietan falta eske saletuak. Ez du horrela adierazi Manuel Pozueta Rodríguez epaileak. Beraz baloia Athletici dagokio. Hortxe Yeray Álvarez. Barakaldoko atzelariak Bibian aurkitu du berriz ere. Ukitu eta ukitu Athletic atzetik. Hortxe berriz ere Yeray. Adi, arriskua egon daiteke Iker Muniain barrutik. Ez diote faltearik egin. Ondo lapurtu diote baloia kapitainari, baina ez dio iraune jabetzak Racingi. Beraz berriz ere alboko sakea izango du talde bizkaitarrak. Hortxe Imanol, Berenguer, Dani García. Baloia lapurtu dio Ekaintzen Itagoia Durangarrak. Gainera, kanpora bidaliz berriz ere alboko sakea Athleticen alde. Guztiz urdinez gaur esan dugun moduan bigarren ekipazioarekin. Necaxaren aurkako partidan estrenatu zuen, orain sekulako kolpea jaso du Dani Bibianek. Hemen errepikapena, saltoa egin du Dani Bibianek Iñigo Vicenterekin. Berandu iritsi da deriotarra, orain barkamena eske bere taldekide hoiari. Eta falta izango du bere alde Athleticek. Primeros 5 minutos a punto de cumplirse aquí en el estadio Fernando Astobiza. Un duelo con alternativas, de momento sin ocasiones claras. El Athletic empieza por lo menos a querer llevar un poquito más la iniciativa. De momento se nota en que tiene un poquito más el balón. Sacará la falta Yeray Álvarez. Falta aterako du Barakaldoko erdiko atzelariak. Luze jokatu du bosen bakidunak. Zazpiaren bila, hortxe Berenguerrek kontrola. Ies egingo dio baloia kalada. Eta alboko sakea izango du Athletic Exeren eta kanpora bidali du Álvaro Mantilla. Eskuine galeko atzelariak. Azkarate da du Imanolek. Imanolek orain ez du elkar ulertu Iker Muniainekin eta berriz ere alboko sakea. Baina orain Racingen alde. Menekain irudietan Ibizatik etorritako jokalaria. Baita ere Amorebietan, Kultural de Durangon eta Iurretakon ibilitakoa Ernesto Valverde irudietan. Bere 342. partida gaurkoa hemen Kantabrian. Orain bere taldea defendatzen erasoan errazin. Baloia areara sartu nahi zuen Saúl Garciak. Bere egitasmoa lortu du, baina adi zegoen hor Unai Simón. Baloi hori mantxo-mantxo jasotzeko. Hortxe eskuine galetik berriz ere Oscar de Marcos. Elai erdira iritsiko da La Guardiakoa. Atzera berriz ere Dani Bibianekin. Dani Bibianek lehen ukituan Iñigo Ruiz de Galarreta ukitu du berriz ere. Gasteiztarrak orain jokoaren norantza aldatu. Ezkerrera zetorren baloia ez da iritsi Alex Berenguer. Marcos Angali lapurtu du baloia. Adi, arriskoa egon daiteke orain eskuine galetik. Hortxe dator Peke Fernandez. Kataluniarrak barrutik Iñigo Vicente aurkitu du. Iñigo Vicentek jaurtik eta egin dezake. Ari hartzean dago, Pekerekin jokatuko du. Peke ari hartzean azkenean baloia galdu du 17 zenbakiduna. Falta eske zegoen armaietako jendea, baina epaileak jokoak aurrera jarraitzea adierazi du. Orain berriz ere erasoan Racing. Eskuine galetik
Marcos Angali, baloia galdu dute Kantabriarrek, hortxe Alex Berenguer, borroka hiru jokalarirekin berriz ere, Iñigo Sainz Maza kapitainak eramandu baloia, adi hortxe, Beke Fernandez, barrutik, Marcos Angali aurkitu du, barrutik berriz ere Beke, orain erritmoa mantxotu da pixka bat, ze azken minutua oso intentsua izan da, Racing erasoan, hala ere, baloia mantenduz, Iñigo Vicente barrutik adi, orain berreskuratu egin du baloia Dani Garziak, Iker Muniain badator korrika, eskuine galetik Iñaki Williams, Iñaki Williamsek metroak beditu, aria barrura sartiko da bederatzen zenbaki dunak, eskerre ez, bere jartik eta arazori gabe jaso du Jokin Ezpieta, Nafarrak hemen irudietan Iñaki Williams, de boraldi aurreko bere lehen partidan, esen Mexikora joan taldearekin, baina gaur hasierako hamaikakoan, Ernesto Valverderen taldean, orain erasoan Racing zelai erdian, bakar-bakarrik, Ekainzen Itagoia, hortxe jokatu du Marcos Angalirekin, se frena el dorsal número 7, el Donostiarra, que juega hacia atrás y encuentra a otro guipuzcoano, en este caso de Beasain, a Aritz Aldasoro, juega con Iñigo Vicente, Mantilla, el canterano, oriundo de Maliaño, cambia hacia la izquierda donde encuentra al jugador Rubén Alves, nacido en Río de Janeiro, criado en Bilbao, y que tiene pasado en el Ibiza, en el Atlético Baleares y también en equipos como el Baracaldo, el Amorebieta o el Santuchu. Juega Yeray Álvarez, precisamente buscaba en el lado izquierdo a Alex Berenguer, no consiguió conectar el control el jugador de Barañáin, saque de banda para el Real Racing Club de Santander. El conjunto de este hombre de José Alberto López, obetense de 41 años, pasa de denboraldian, iritsi zen Santanderrera, Malagan, Mirandesen eta Sportingen eta Covadongan, entrenatzaile izan ostean. Alboko sakea aterako du bere taldeak, Ekainen bila berriz ere, falta, adierazi du epaileak, Geraik, Ekaini falta egin dio, baloia, Racingena izango da berriz ere. Racingek 110 urte ditu, 1913. urtean sortu zen, ligako sailkapen historikoko 15. taldea da eta lehen ligan parte hartu zuen 10 taldeetako bat Athleticekin batera, beraz, historikoa da Racing de Santander. Orain Asier Villalibrek iaia kontraerasoa saiatu du, baina lapurtu egin ditu baloia eta orain Racing dator kontraerasora. Adi, arriskua egon daiteke Marcos Angali eskuinetik. Marcos Angali ke metroak ditu, baina ondo Imanol atea izten. Marcos Angali barrutik, hortxe aurkitu du Iñigo Sainz Maza berriz ere baloia Markori iritsi zaio. Ondo Imanol defentsa lanetan, bere lesioa guztiz ahaztuta. Iñigo Vicente jaso du baloia, berriz ere Marcos Angali. Sangali eta Iñigo Vicente, Iñigo ke erdirak eta jardezake, badoa Iñigo. Iñigo ez du erdirak eta jartzea lortu, eta azkenean baloia kanpora irten da, berriz ere alboko sakea Racingen alde. Orain lurrean Dani Garzia eta Iñigo Sainz Maza, epaileak ez du ezer adierazi, berriz ere alboko sakea etxeko taldearen tzat, zen eta Kantabrian gaude eta gaur etxeko taldea Racinga. Lelaik berriz ere baloia kanpora bidali du, alboko sakea izango du Racing de Santanderrek, hemen Gerai irudietan. Álvaro Mantilla jarriko du baloia martxan. Partidako 10. minutua gaindituta dagoeneko, oraindik utxean hemen Saronen. Racing ekutx, Athletic ekutx. Unai Simonek dauka baloia, Oscar de Marcos, badator. Baloia kontrolpean, 18 zenbakidunak, barrutik Iñigo Ruiz de Galarreta aurkitu du hortxe ibartarra. Beti aukerak eskaintzen bere taldekidei, Imanolekin jokatu du berriz ere eskerrerago hortxe Berenguer, berriz ere Imanol. Atzerago, Gerai dago, Ekainen presioa, Geraik Bibian aurkitu du, badator Bibian aurrera, berriz ere Iñigo Ruiz de Galarreta, que cambia la orientación del juego hacia la izquierda, donde no va a llegar a ese control demasiado alta, esa pelota que le servía a la Ibarres, al Navarro, saque de banda, le pide disculpas, aquí lo vemos a su compañero Iñigo Ruiz de Galarreta, que viene procedente del Real Club Deportivo Mallorca, donde ha hecho una magnífica labor, primero ascendiendo al conjunto bermellón a la primera división, después siendo importante en la medular del conjunto de las Islas Baleares, primero con Luis García Plaza, después con Javier Aguirre. Juega el Racing,
Tiene Álvaro Mantilla, cambia el sentido del juego hacia la izquierda, donde emergía la figura de Saúl, un auténtico trotamundos también del fútbol, el de Bioño, compasado en múltiples equipos, en el Alavés, en el Sporting, en el Rayo, en el Numancia, etc. Ataca ahora el Athletic, Erasoan, talde Bizkaitarra, Eskuinaga Athletic berriz ere, JK, Ernesto Valverde en taldea, Badator hor, Iñigo Ruiz Galarreta, baloia lapurtu du Ibartarrak, atzera, kapitainarekin hortxe Iker Munian urkitu du Badator, area barrura, txantreakoa, erdirak eta jardezake de Marcosek barruan, Villa Libre, kete, Berenguer, kanpora, Berenguerren jaurtik eta kanpora, joan da, lehen aurkera, garrantzitsua izan du Athletic eke mene repikapena, erdirak eta indartsua zen, Villalibre kontrola egitea lortu du atzera, lagadio baloia Berenguerri eta ez du asmatu, Barainaineko aurrelariak, beraz lehen aukera argia Athletic entzat, ateko sakea, Jokin Ezkieta gizon honek aterako du, primera ocasión destacada del partido, el remate de Alex Berenguer que se ha marchado desviado, el centro quizás demasiado fuerte, desde el lado derecho y Asier Villalibre que ha conseguido controlarlo de aquella manera, ha podido ceder el balón atrás para Alex Berenguer, pero el navarro que no ha acertado ante la portería de su paisano, de otro navarro, de Joaquín Ezquieta, también su ex compañero, hace unas temporadas aquí en el Athletic. Berrizere atzetik aurrera, talde kantabriarra, eskuinegalean hortxe dago, Marcos Angali, falta egin dio, Imanol García de Albeniz, gallartarrak, Racine jarriko du berrizere baloia martxan. Baintxe, Ruben Alves dago, baloiarekin luze, Pekeren bila, Pekeren saltoa Jerairekin, Jerai nagusi gainetik eta baloia berreskuratu dute, Bilbotarre, Gortxe Unai Simon, Imanol García de Albeniz, Badator, 27 zenbaki duna barrutik, kapitaina aurkitu du Gortxe Iker Muniain, Muniain barrutik, Asier Villalibrekin berriz ere bueltatu dio baloia, Muniain ondo, orain Athletic nagusi eskuinegaletik, Badator Iñaki Williams ekerdirak eta bigarren zutoinera, baina ez du lagunik aurkitu area barruan, hortxe zegoen Berenguer, oraintxe Berenguerrek berak baloia berreskuratu du Villalibrekin jokatuz, Villalibreren erdirak eta azkenean baloiak mantillaren oinean jodu, eta mantxo iritsi zaio Jokin Ezkietari. Hemen Asier Villalibre, Alavesen 6 gol egin zituen pasaden denboraldian. Hemen errepikapena, beste baten bila zetorren Gernikarra. Nioen bezala oso garrantzitsua izan da, talde gazteiztarraren itzuleran lehenengo mailara Asier Villalibre. Azken penaltia, azken minutuan, playoffean, berak sartu zuen. Hortxe Iñigo Vicente, Vicente eskuinera, Marcos Angali aurkitu du berriz ere, Vicente. Badator barrutik Razin, Ekain, Iñigo Vicente berriz ere, Ekain, barria barruan, ez du kontrola egitea lortu Durangarrak, ies egin dio baloiak eta teko sakea izango du Athleticek. Hemen ikusiko dugu errepikapena, kaldi ona egin dute bi bizkaitarren artean, Ekain eta Vicente, Vicente eta Ekain, baina Durangarrak ez du kontrolan egin, eta ateko sakea izan da Athletic entzat, berriz ere martxan dago baloia, eskuinegalean hortxe Oscar de Marcosek dauka, Dani Vivian, Vivianek lasai, barrutik Dani García aurkitu du, atzelarien lerroan sartu da Zumargako erdilaria, baloia atzetik ateratzeko, Gerai, Vivian, Unai Simon, eta orain bai, luze jodu Murgiarrak, Iñaki Williamsen bila, ondo, irabazi dio, hortxe, tokia, Sauli, Asier Villalibreen bila, zetorren baloi hori, baina ez da iritsi Gernikarra, eta Jokin Ezkietak, saletuen txaloen artean, baloia jaso du. Urrean jarri du berriz ere baloia Nafarrak, hortxe dauka, Ilabako atezainak, Barça ben, Zabadelen ere eta Osasunako Arrobian, esitako, atezaina, hortxe Dani García, baloia berreskuratu du Iñigo Ruiz Galarreta, Imanol, Dani Vivian, berriz ere Ruiz Galarreta, zelai erdian, lasai, Iker Munian orkitu du, Iñaki Williams, aria barruan, lehen ukituan baloia Villalibreri emana izion, bere aurpegian jodu aldaratzeak eta alboko sakea izango da Razinen alde, hemen Iñaki Williams, zaden denboraldian, 11 gol egin zituen, Liga eta Koparen artean,
bederatzi zenbakidunak, ea aurten ere zenbaki horiek errepikatzen edo hobetzen dituen. Hortxe Jokin Ezkieta, baloia jartzeko ez dauka inolako presarik. 17. minutua beteko da Urkiemene Fernando Astobiza estadioan. Oraindik utxean Racing eta Athleticen artean. Lurrean gelditu da Peke, min hartuta. Epaileak ez du partida eten, baina Athleticek baloia kanpora bidali du. Medikuak sartuko dira zelaira. Pekeren egoera fisikoa riburusa ba interesatzeko hemen errepikapena. Aquí vemos la acción repetida como Imanole García de Albeniz golpea de manera involuntaria al jugador del Racing de Santander. Hemen saletuak nahiko asarre daude epailearekin. Ez du falta adierazi epaileak Pozueta Rodríguezek eta partida etenda. Momentu ona Ernesto Valverdek hainbat gauza zuzentzeko bere jokalariei eta jokalariek ere ura edan desaten. Nahiko bero egiten du hemen Saronen, 25 grado inguru ditugu orain 7:21 minutu direnean, arratsaldeko 7:21, beraz etenaldi hau ondo datorkie jokalari guztiei. Hemen jarraitzen du Peke Fernandez lurrean, ospitaleteko aurrelariak, orain zorionez altxatu da, ea partidan jarraitzeko gai den. Azkenean garrantzitsuena partida honet hauetan lesiorik ez egotea eta jende guztiak minutuak pilatzea eta sentsazioak onak izatea da, como decimos, lo importante de estos encuentros preparatorios para el campeonato liguero es ir cogiendo sensaciones, también acumulando esfuerzos, minutos, presumiblemente habrá reparto de cargas para todos, hay 22 jugadores en el Athletic, muy probablemente Ernesto Valverde reparta pues una parte para cada 11, lo veremos en unos cuantos minutos. Lo que sí estamos viendo es que Peke Fernández está recuperado y parece que va a poder continuar en el terreno de juego, también va a beber un poquito de agua, se va a reanudar el partido, partida aurrera jarraituko du, 19. minutuan gaude, partida pixka bat etenda, beraz ikusiko dugu ea epaileak lehen zatiaren amaieran zerbait gehiago luzatzen duen lehen zati hau. Racingek jarriko du baloia martxan, Athleticek baloia bueltatuz, txaloak hemen Fernando Astobiza zelaian, hortxe Dani García zelaia erdian, Iker Muniain, Iñigo Ruiz de Galarreta, eskuineran badator, korrika Oscar de Marcos, eskuinerago dago Iñaki Williams, erdirak eta jarri du Villa Libreren bila, ondo atzelariak, baloia urruntzeko, baina orain Kainek ez du Iñigo Vicenterekin elkar ulertu, alboko sakea izango du Athleticek. Eskuine galetik, nola ez, Oscar de Marcos jarriko du baloia martxan, Dani Vivian, berriz ere de Marcos, orain Dani García, atzera, Gerai Alvarezekin, Gerai Alvarezek, lasai, baloia kontrolatu, presari gabe barrutik, Dani García berriz ere aurkitu du. Hortxe, Gipuzkoarra, Ibarko kapitaina izan dakoa, hortxe, Iker Muniain, egungo Athleticeko kapitaina, 235 partida, jokatu ditu talde zurigorriarekin, historiako bigarrena, Jose Angel Txopo Iribarren, atzeti bakarrik. Lurrean berriz ere Peke Fernandez, berriz ere min hartuta aurrelaria eta orain bai badirudi aldaketa egingo duela Jose Alberto Lopezek, deika egalean beroketa lanetan dagoen jokalari batiean ordeen aukeratua, Mateus Aias izango da jokalari ordezko aukeratua, Mateus Aias, Brasildarra, Palmares Paulistan jaiotakoa orain dela 26 urte, hainbat klubetan egon da, nahiz eta nahiko gaztea den, Orlandon, Oviedon, Mirandesen, Valencia Mestallan, Fuenlabradan, Recreativo Granadan, Lorkan, hauek Watfordetik utzita eta Ponte Aretan egon da, beraz, 26 urte izateko aurrelariak, badauka esperientzia futbol munduan. Prest dago Brasildarra zelairatzeko, Peke Fernandez izango da zelaia utziko duena, eta tamales min hartuta, bigarren aldiz,
kataluniarrak, ea ez den zerre larririk, baina hor dago eserita, orain jaikida, se vuelve a levantar el delantero catalán, va a entrar en su lugar el brasileño Mateus Ayas, un jugador que, como hemos comentado en euskera, tiene una gran trayectoria en el fútbol a pesar de su juventud. Los aplausos ahora para Beke Fernández, que se marcha triste, se marcha a cara y acontecido, porque evidentemente lo que quiere es seguir cogiendo rodaje de cara al inminente inicio liguero. Aldaketa beraz, Racingen, lehena, hortxe gizona ausartu da, Mateus Ayas. Baloia martxan jarriko dute bere taldekideek, eskuine galetik hortxe Álvaro Mantilla. Arrobiko jokalaria, baita ere Laredon utzita egon zena. Orain lehen taldean, aritzen dena, bizen bakidunak luze, Ekainen Bila. Ez dauka lagunik hor eta lasai-lasai Bibianek kontrolatuko du De Marcosekin jokatu, zahatzera laguardiakoak, beste arabar batekin hortxe Unai Simon, Gerai, Muniainen Bila, Mantilla azkarrago ibili da De Marcosek buru zahatzera Unai Simonekin, berriz ere atzetik hasiko du Atletikek erasoa, hortxe Gerai Alvarez, badator baloiarekin. Adirioren zelaira, hortxe Alex Berenguer, ezkerregalean, baina aurreratuta zegoen Nafarra, beraz, jokoz kanpoa adierazi du epaiak, marrazainako beto zan da, eta aloiak orain Racingi dagokio. Lehen zatiko erdia, bete da dagoeneko hemen Saronen, Fernando Astobiza zelaian hemen Club Deportivo Kaione jokatzen du, bigarren ref mailako taldea. Eta bere entrenatzailea Luis Fernandez da, Atletikeko saletuek ezagutuko dute, Betisen aritutako ezkerregaleko atzelaria, 2005eko kopan, finalerdian azken penaltia sartu zuen gizona, beraz hemen hemengoa da, Sarongoa, eta orain bere herriko taldea idatzen ari da Luis Fernandez kantabriarra. Kantabriarak ere erasoan orain, Racing erasoan, hortxe Ruben Alves, atzerago jokatu du, brasildarrak, Paul Moreno orkituz, Badalonako erdiko atzelariak ezkerrera zabaldu du baloia, hortxe dago erasoan, Racing, badator Saul, baloia jardezake, aria barrura, baina ez du asmatu, eta Oskar De Marcosek jaso du aldaratze hori, Unai Simon, luze, arabarrak, ez du lagunik aurkitu baloia, kanpora irtengo da, alboko sakea izango du Racingek, hemen Unai Simon. Elastiko morearekin, guztiz, kamisetatik kaltzetara. Berez ere Racing erasoan, hortxe Paul Moreno, Marco Sangali, Álvaro Mantilla, luze Ekainen Bila, Ekainen kontrolaz da ona, Bibianek buruz arriskua. Urrunduko du, aldaratzea, Unai Simoni iritsi zaio, hementxe Unai Simon, orain bere taldekidei, lasaitasun eskez, Unai Simonek bere denbora gortuko du, eta orain baloiak kanpora bidaliko du, arazoren badauka Atletikeko jokalariak, Geraiek, bere atzeko aldean kolpea jaso du Barakaldoko erdiko atzelariak, ea ez den ezer larririk, Gerai ere mina hartuta ibili da azken aldian, hemen epailearekin izketan, Gerai ez du berdegunea utzi, beraz partidan jarraitzeko gai izango dela uste dugu, hala ere abisua eman dio gorputzak eta ea partidan jarraitzeko gai den. Berriz ere baloia Unai Simoni iritsi zaio, Gerai zelaian, Dani Bibian, Oskar De Marcos, hemen txellerai, arazori gabe kontrolatu du baloia, albiste ona, barrutik Iker Muniain, Dani García berriz ere Muniain, Inigo Ruiz de Galarreta, atzera, Bibian, lehen ukituan dena, hortxe, Oskar De Marcos, Iker Muniain, berriz ere, Inigo Ruiz de Galarretarekin, Ibartarrak, eskuinera goza baldu du hortxe, Iñaki Williams, badator aria barrura, Iñaki Williams, hortxe, erdirak eta jartzeko prez, Iñaki Williamsek Inigo Ruiz de Galarreta lukitu du, baina berriz ere bueltatzerakoan Iñaki Williamsek ez du berriz ere erdirak eta jartzea lortu, baloiak Racingeko
atzelari baten gorputzean jo eta lehen kornerra izango du Athleticek. Partidako 27. Minutu honetan, primer corner favorable al Athletic en este minuto 27 de encuentro. Lo ha forzado Iñaki Williams tras una buena acción en la que ha combinado con Iñigo Ruiz de Galarreta. El corner lo va a servir Iker Muniain. Iker Muniain, baloia martxan jartxeko prest. Jokaldia markatuz, baloia penalti puntura dator. Hortxe zegoen Dani Vivian, baina atzelariek arriskua urrundu dute Alex Berenguer. Oscar de Marcos, eskuinera zabaldu du. Baloia, Arabarrak, hortxe Iker Muniain, Iñigo Ruiz de Galarreta. Eskerrera zabaldu du baloia, hortxe dago Imanol García de Albeniz. Imanolek buru altxatu, erdirak eta jardezak oraindik ez. Hortxe dago, eskerrerago jokatuz, Alex Berenguer aurkitu du berriz ere Imanol. Imanolek baloia garduko du, bai, alaxe da, eta Racineko atzelariek urrundu dute, baina ondo, askar ibili da. Gerai Alvarez, baloia lapurtzeko ekaini. Txaloak entzun dituzue, baita ere Athletic sale. Dexente daude hemen Kantabriako une honetan, udan gaude eta jende askok hemendik pasatzen du da. Beraz, aukera izin hobea Athleticen partida hau zuzenean ikusteko. Horatu ez zeudela sarrera gehiago salgai, gaur goizean agortu dira. 3000 pertsona inguru egongo dira hemen Fernando Astobiza honetan. Sekulako giroa hementxe Saronen. Gol Moreno jarriko du baloia martxan. Mantillarekin berriz ere Pol. Orain ekainen bila kontrola bularrez oso ona Iñigo Ruiz de Galarretak. Baloia bere gain hartzeko berriz ere Ibartarrak hortxe Dani Garciarekin. Imanol García del Beniz. Atzerago Unai Simon dago ariatik at. Eta orain barrura sartu da berriz ere ekainen presioapean. Baita ere presioara joan da Iñigo Vicente, eta beraz Dani Vivianek baloia kanpora bidali behar izan du. Alboko sakea, Racingen alde. Ezker hegaletik Saúl Garciak jarriko du baloia martxan, Pioñoko ezker hegaleko atzelaria hortxe erasora, baina ondo lapurtu dio baloia Oscar de Marcosek. Orain alboko sakea Athleticek izango du bere alde. Oscar de Marcosek martxan jarri du Muniainekin, berriz ere de Marcos. Iñigo Ruiz de Galarreta, Muniain, berriz ere de Marcos. Gore irukia osatuz. Beti ere zelai erdian protagonista Muniain eta Ruiz de Galarreta. Adio orain Imanolek baloia galdu du. Ekain erasora dator, falta egin dio Dani Garciak Durangarrari eta gainera txartela erakutsiko dio 14 zenbakidunari epaileak. Pozueta Rodríguezek hemen errepikapena. Ekain ariarantz zetorren eta Dani Garciak falta egin behar izan dio. Ez dago soados Zumargako erdilaria, baina lehen txartela ikusi du. Lehen ordu erdia betetzetik gertu. Falta arriskutsua benetan Racingen alde. Zaletuak, Txaloka. Racineko lau jokalari falta martxan jartzeko prest. Iñigo Vicente honetan trebea da, es especialista Iñigo Vicente en esta materia. También lo es el zurdo Saúl García, quien toma tres pasos hacia atrás. Iñigo Vicente puede pegarle con la diestra. Saúl con la zurda, eskerrez jogo de saque. Edo joko du Saúlek, eskuñez Iñigo Vicente. Kordoa Iñigo Vicente, paiearen txistua. Hortxe Saúl, kanpora. Eskerrez jodu Kantabriarrak eta azkenean esian jodu baloiak eta kornerra izango du Racingek, baita ere lehena partidan Kantabriarrentzat. Eskuine galetik orain bai Iñigo Vicente jarriko du baloia martxan. Lehen zatiko azken ordula urdenean murgildu gara dagoeneko, orain di goli gabe, baina goletik gertu egonda Athletic, baita ere goletik gertu orain Real Racing Club de Santander. Eskuine galetik jarriko du kornerra Iñigo Vicentek. Baratos errematera, sei taldekide Athleticeko ia guztiak defentsan, eta adi hor aldaratzea Iñaki Williamsi jauzi zaio eta kanpora jo behar izan du baloia. Zelaitik kanpora bidali du Iñaki Williamsek, ez zuen inolako arazorik nahi, bera normalean arean egoten da, baina beste aldean, eta beraz kanpora zuzenean bidali du beratzen zenbakidunak. Orain kontraerasoan, ezker hegaletik Alex Berenguer korrika dator Barainaingoa. Bere alde alboko sakea lortu du, ez azkenean Racingeko jokalariek atera dute berez. Jabetzak etxeko taldeari dagokio. Hortxe Ruben Alves, Paul Moreno,
Iñigo Sainz Maza kapitainarekin ukituz, berriz ere Pol Moreno, orain Álvaro Mantillarekin, eskuinean dago Kantabriarra, ez dute elkaru lertu bi zenbakidunak eta Iñigo Vicentek. Hemen Mantilla kamiseta ahoan duela, alboko sakea izango du Athleticek, ezkere galetik. Imanol García Dalbenizek jarriko du martxan, hortxe Iker Munian aurkitu du, badator erasora. Este vein Oscar de Marcos, que cruza la divisoria, ya está en el campo rival, juega ahora hacia la derecha para Iñaki Williams, que tiene metros para avanzar con la pelota, traza la diagonal, combina de nuevo con Oscar de Marcos, este se apoya en el capitán, en Iker Muniain, en el vértice del área, dentro del área ya, el navarro que juega hacia Muniain, se le escapa esa pelota, no va a llegar de ninguna de las maneras, y eso que lo ha intentado Oscar de Marcos, saque de puerta para el Real Racing Club de Santander. Iker Muniain orain, barkamena eske, bere taldekideari, aloi luzea jarri dio gizon honi Oskar de Marcosi, ez da inola ere iritsi emesortzen zenbakiduna, nahiz eta saiatu, presiora dator Ruiz de Galarreta, ez da iritsi baloi horretara ondo atera du Mantillak, lurrera jauzi da orain Iñigo Vicente, falta egin dio Dani Garziak, gogoratu txartela daukala Zumarragako erdilariak, dimentxe jokaldiaren errepikapena, lurrean dago oraindik Iñigo Vicente, partidak aurrera darrai, ez dute partida eten, orain bai Iñaki Williams, eten egingo da, altxatu da zorionez Iñigo Vicente, baina baloia kanpora bidali du Iñaki Williamsek, eta beraz epailea deriotarraren gana etorriko da, se acerca el colegiado Pozueta Rodríguez para interesarse por el estado de salud del jugador vizcaíno. Vemos como la grada no está nada contenta, está bastante enfadada con esas últimas decisiones adoptadas por el colegiado cántabro. Se vuelve a reanudar el juego, el espectáculo sigue en marcha, la contienda de momento sin goles, Racing 0, Athletic Club 0. Athletic orain erasoan, zatiko hogeita malo garren minutua betea oraintxe bertan. Oskar de Marcos erasora eskuine galetik, arerioaren zelaian, laguardiako jokalaria Villalibrerekin jokatuz, berriz ere de Marcos. De Marcos eta Villalibre, baina orain ez dute elkar ulertu baloiak. Kasu honetan aldazoren egorputzean jodu, eta alboko sakea izan da. Martxan dago jadanik baloia hementxe, ezkere galean Imanol García Dalbenizek dauka. Ere Iker Muniainekin, Imanol García Dalbeniz recuperado satisfactoriamente de esa lesión en el tendón de Aquiles derecho producida en febrero cuando jugaba cedido en la Sociedad Deportiva Íbar, hoy reaparece, hoy se estrena con el primer equipo en esta primera visita también del Athletic Club aquí a este recinto, a este Fernando Astoviza también, ese objeto, ese sí, ese detalle, ese obsequio queríamos decir, pues conmemorativo de esa primera visita, el que ha entregado el capitán a las autoridades locales. Athletic orain, defentsa lanetan ondo, Gerai Álvarezek baloia lapurtu dio Iñigo Vicenteri, eta badator erasora berriz ere, alde bizkaitarra, Oscar de Marcos, Dani García, Dani Vivian eta Gerai Álvarez. Baloia aukitu eta aukitu, aukera honenaren bila, Iñigo Ruiz de Galarreta, zelai erdian Eibartarra, beti aukera honenaren bila, hortxe aurkitu du Oscar de Marcos, berriz ere Iñigo Ruiz de Galarretarekin, orain baloia Iñaki Williams jaso du eskuine galean, Ruiz de Galarreta, lurrera jauzi da, ez dago faltarik, bai, azkenean falta egin du, baina Eibartarrak berak, eta baloia Racingentzat izango da. Azken 10 minutuak, eta atsedenaldia iritsiko da hemen errepikapena. Zuzenekora itzuli gara hemen erasoan Mateu Zayas. Zelai erdian, beren gerrekatea itxi dio, ezkerrera zabaldu du baloia, hortxe Saule García, Iñigo Vicente, Vicente que Mateu Zayasen bila ondo aritu da defentsa lanetan Gerai Alvez. Zerbait esan die aulkiko taldekidei edo teknikariei, partidan jarraitzeko gai da. Eta kornerra
egin du, baina hementxe ikusten dugu Perun Olaskoain irten dela beroketa lanetara, beraz Geraik aldaketa eskatu du, baita ere Lekue beroketa lanetara, Bezga, hiru jokalari ditu Ernesto Valverdek orain beroketa lanetan, Perun Olaskoain Mikel Bezga eta Iñigo Lekue, los tres jugadores que están en realizando ejercicios de calentamiento para ingresar en el césped durante el amistoso. De momento siguen los mismos protagonistas, ataca el Racing, lo hace por el lado izquierdo, es Iñigo Vicente quien intentaba combinar con Saúl García, encuentra no obstante al capitán, quería jugar con Iñigo Sainz Maza, el balón demasiado largo, se marcha del rectángulo de juego, saque de puerta para el Athletic Club, Ateko saquea izango du Unai Simone, kemen Gerai Álvarez irudietan, partidan jarraitzeko gai da, baina 8 minutu besterik ez dira falta atxedenaldirako eta ziurrenik eskertuko du lehen zati hau amaitzea Barakaldoko erdiko atzelariak. Unai Simonek luze joko du bere atzean Razineko zaletu zaratatxuenak etengabe abesten animatzen bere taldea, hemen Razineko saletuak gehiengoa dira, baina esan dugun moduan Athleticeko sale desente daude, kamiseta zurigorri mordoa ikusten dira armaian eta zelaiaren inguruan, beraz partida polita bizitzen ari garena hemen Saronen orain erasoan Athletic, adi Iñaki Williamsek jaurtik eta egin dezake, bere eskerkada gora joan zaio, aukera berriz ere abagune ona izan du Athleticek lehena egiteko, hemen errepikapena Iñaki Williamsek iskin egin dio bere atzelariari, aurrean zeukan atzelariari, eta eskerkada gora joan zaio, el zurdazo de Iñaki Williams se marcha ligeramente desviado, lo ha intentado el E9, de momento no ha sido capaz de abrir el marcador y tampoco va a ser capaz de aguantar Geray Álvarez, va a abandonar el terreno de juego con problemas físicos por precaución, dejando su lugar en el centro de la zaga Peru Nolaskoain, beraz lehen aldaketa baita ere Athleticen, lehen zati honetan Peru Nolaskoainek, Zumaiarrak, baita ere Eibar Kirol elkartean aritutakoa pasaden urtean utzita, Geray Álvarezen tokia hartu du, hortxe Oscar de Marcos erasoan berriz ere eskuine galetik Athletic, hortxe Iñaki Williams aria barruan, Iñaki Williams iatea itxi diote eta baita baloia lapurtu ere, Iñigo Vicentek lortu du egitasmo hori, ala ere Iñaki Williamsek baloia berriz ere lapurtu dio bizkaitarrari, hortxe biak borrokan, lurrera jauzi dira eta azkenean Ateko sakea izango du Jokin Ezkieta Razineko atesainak, hemen errepikapena, biak lurrera, Iñaki eta Iñigo, Iñigo eta Iñaki, biak ala biak taldekideak izan ziren Athleticen, ondo ezagutzen dute elkar. Iñigo Vicente utzita egon zen Mirandesen, baina gogoratu denboraldi batean hiru partida jokatu zituela lehen taldearekin, 20-21 denboraldian, 7 gol eta 7 asistentzia eman zituen pasaden denboraldian Razinekin, bigarren mailako jokalari onenetakoa bilakatu zen pasaden iragan denboraldian, eta beraz ba, kontuan hartzeko jokalaria dauka Razinek, ezagutzen duguna gainera hemen Athletic Cluben. Erasoan orain talde bizkaitarra, Iker Muniain, Imanol García de Albenize, kontrola bularrez oso ona, badator, erasora, gaiartarra, 27 zenbakiarekin, 7 aurkitu du, eskerra gortxe, Alex Berenguer, basetorren barrurantz, baina ondo itxi dio atea, Mateus, Aias, Brasildarrak, eta alboko sakea izango du Athleticek, atzera jokatu du, Imanol García de Albenizek, Peru Nolaskoain, Dani Vivian, Peru baita ere gaur atzelari lanetan, Eibarren pasaden denboraldian zelai erdian aritzen zen gehienetan, baina Athleticekin oraingo hiru partidetan erdiko atzelari izan da, hemen Txeperu eskerrera zabaldu du, hortxe Alex Berenguer zegoen, Alex Berengueren kontrola ona, badator erdirak eta esteritxiko Asier Villalibre berriz ere Peru Nolaskoain, De Marcos ondo orain Razineko jokalaria baloia lapurtzeko, badator Iñigo Vicente Athleticen zelairantz, baina ez dauka lagunik eta atzera egin beharko du, berriz ere ondo itxi dio atea Oscar de Marcosek, Saúl aurkitu du berriz ere Vicente, Saúl, Rubén Alves, Paul Moreno, buru altxatu eta baloia eskuinera zabaldu,
Marcos Angaliri kontrolak ies egin dio, ez dago ados Donostiarra marrazainarekin, eta marrazainak alboko sakea adierazi du, berriz ere min hartu du norbaitek adi, armaietan, bueno, zelai inguruan norbaitek norbaiti zerbait gertatu zaio, badatoz korrika, bi taldeetako medikuak. Se detiene el partido porque algún aficionado que estaba al fondo de sus imágenes, ahí lo vemos al fondo, ahora es cuando aprovechan también los jugadores para beber, para seguir hidratándose. Hace mucho calor, hace bastante calor aquí en Sarón, las 8 menos cuarto de la tarde. Seguimos en directo en el canal oficial de YouTube del Athletic. Las asistencias que han tenido que salir rápidamente a auxiliar a algún espectador o espectadora que ha tenido algún problema de salud, esperemos que no sea nada, que se recupere lo más rápido posible, que todo quede en un susto, pero la situación que ha sido un tanto de tensión aquí en Sarón, de momento aprovechan los dos entrenadores para dar instrucciones a sus jugadores, que también beben por supuesto agua, importantísimo hidratarse en estas, con estas temperaturas, en esta época del año, estamos en verano y es muy importante la hidratación, el beber agua. Vemos a Ernesto Valverde con Iker Muniain, con Asier Villalibre, limando algunos aspectos que cree que deben mejorar. De momento parece que el partido sigue detenido, siguen atendiendo al espectador o espectadora que se encuentra al fondo de sus imágenes. Los jugadores que de momento pues aprovechan también para realizar unos pequeños estiramientos. También vemos aquí al público, a los aficionados a pleno sol de este Fernando Astoviza, con capacidad, como hemos dicho, para 3.000 espectadores. Hay una grada principal y el resto está, bueno, también vemos aquí una detrás de la portería, una grada detrás de una portería, el resto es está vallado. Hay gente justo en alrededor del campo, en las inmediaciones del campo, una instalación bastante coqueta con otro campo de hierba artificial alrededor, instalaciones de tenis, pistas de tenis, piscinas, etcétera. Un recinto interesante el que tiene el Club Deportivo Kaion. Partida oraindik ez da berrekin hemen irudietan Asier Villalibre eta Iñaki Williams, biakalabiak aurrelariak, izketan hor 9 zenbakiduna, 20 zenbakidunarekin. Orain megafoniak esango digu zerbait, nos va a decir algo desde la megafonía, vamos a escuchar atentos lo que ocurre, o por lo menos umei eskatzen diete zelaira ez sartzean, ume mordoa daude, oporretan gaude, umeak soratzen, jokalariekin, argazkiak eta sinadurak atera dituzte, egin dituzte jokalari guztie, errazinekoek eta atletikekoek. Partidak aurrera jarraituko du, azken minutua jokatzeko atxeden aldira iritsi baino lehen, beraz partidak aurrera darrai, orain erasora dator Racing, baloia galdu duala ere Kainek, ondo berreskuratu du jabetza Imanol García de Albenizek, Oscar de Marcos, berriz ere atzera hortxe Perun Olaskoain, 45. Minutua, bete da oraintxe bertan, pare bat luzatuko ditu epaileak, asko eten da norgehiagoka lehen zati honetan, ez behar desente gertatu dira, zorionez ondo dago arazoa izan duen ikuslea, badatoz Athleticeko eta Racingeko medikuak aulkirantz, beraz, albiste ona, buena noticia, como comentamos, se ha recuperado la persona que ha tenido algún problema en las inmediaciones del terreno de juego. Vienen ya hacia la zona de banquillos los integrantes de los servicios médicos, tanto de Real Racing Club de Santander como de Athletic Club, que por supuesto han asistido a toda velocidad para interesarse por el estado de salud de esa persona que ha tenido ese pequeño problema de salud. Juega ahora el Athletic, erasoan orain, talde bizkaitarra, golaren bila, atxedenaldia, baino lehen lortu nahi du egitasmo hori Ernesto Valverderen taldeak. Orain alboko sakea izango du Athleticek eskuin egaletik, Oscar de Marcos dator baloi hori martxan jartzera, 46 minutua bete da jada hemen Fernando Astobizan, Oscar de Marcos baloia jartzeko prest, hemen txairudietan, La Guardiarra
Iker Muñainekin jokatuz, baloia berriz ere kanpora, alboko sakea berriz ere, Tabernako aterpean jodu baloiak. Berriz ere Oscar de Marcos jarriko du baloia martxan. Aquí no hay bar con V, pero sí hay bar con B. El balón ha golpeado en el toldo del bar que está aquí en el recinto del Club Deportivo Cayón. De nuevo la pelota en marcha. Baloia eskuinetik ezkerrera zetorren. Luze jodu Dani Vivianek. Luze egi baloia kanpora joan da. Ezkere galetik jarriko du alboko sakea Razinek. Marcos Angali, Iñigo Sainz Maza, berriz ere Marco, Hortxe Mantilla, Mantilla barrutik adi, Iñaki Williams etorren baloi hori lapurtzeko, Villalibre eri jauzi zaio aldaratzea, Villalibre aria barruan, Villalibre gerdirak eta jardezake, eta azkenean falta egindu erasoan Gernikarrak, baloia Razini dagokio, lurrean Razineko atzelaria, Iñaki Williams parkamen eske, Ruben Albesi, hemen jokaldiaren errepikapena Iñaki Williamsek falta egin dio Ruben Albesi azkenean, beraz falta eta baloia Razinentzat. Vuelven a repetir desde la megafonía que los niños no salten al terreno de juego. Es difícil porque la ilusión puede con ellos, pero tienen que aguantarse hasta el final para conocer a sus ídolos. Luze jokatu du Jokin Ezkieta, que Kekainen Villa controla ona, baina ez du Iñigo Vicente aurkitu, falta egin diote ala ere. Alex Berenguerrek falta Iñigo Vicenteri, berriz ere lurrean hamar zenbakiduna. Zorionez, arazorik gabe altxatu da Derioko erdilaria. Eta gainera bera izango da falta martxan jartzen duena. 49. minuturantz goaz, lau gehiago lehen zati honetan. Partida nahiko etenda. Orain falta jarriko du Iñigo Vicentek. Golaren bila Razin, etxeen aldia baino lehen, bigarren zituanean hortxe dago. Ruben Albesen errematea ondo gelditu du Unai Simonek. Adi, atepean, beste behin, atesain arabarra. Baloi hori bere ganatzeko. Hortxe eskuine galetik hasiko du berriz ere erasoa Atletikek. De Marcos, Vivian, Dani García, gogoratu txartel horia daukala. Zumargako erdilariak, badator eskerre galetik Hortxe Imanol, García de Albeniz, atea itxiko dio Marcos Angalik, atzera jokatu du Gaiartarrak, Perun Laskoain, Dani Vivian, zelai erdian, Gasteiztarra, eskuinera dator, baloia Hortxe, De Marcos, Ruiz de Galarreta, Perun Laskoain, kontrola egin du Bularrez, berriz ere Iñigorekin jokatuz, 25 zenbakidunak, kontrola, eta Oscar De Marcos aurkitu, De Marcosek Muniaini eman ezion baloia, ez dago gehiagorako denborarik, amaitu da lehen zatia, epaileak, jokalariak, aldageletara, bidali ditu, goli gabe, amaitu da lehen zatia hemen Saronen, Fernando Astobiza Zelaian, Real Racing Club de Santanderrek utx, Athletic Clubek utx, ez dira aukera oso garbiak izan, baina partida erakargarria izaten ari da. Como decimos, sin goles, termina la primera mitad aquí en Sarón, en Santa María de Cayón. Se retiran los 22 protagonistas a la ciudad, a la zona de vestuarios. También nosotros nos vamos a tomar un pequeño respiro. Guere, amabos minutu barru itxuliko gara. Bigarren zatiaren kontaketarekin gogoratu. Atxeden aldian, Razinekut, Atletikekut, gero arte! BBK Kutxa eta Vital Fundazioak ziudunei 1200 milioitik gorako dibidendua eman diegu zeinekin Euskadin ekonomia eta gizarte garapenerako ekintzak egiten dituzten. Kutxabank, hemendik.
Athletic de Bilbao. Nosotros estamos aquí en las afueras del Estadio Victoria y estamos en una activación a través de la Invasora 98.9 y queremos darles la bienvenida a Aguascalientes, señores. Bienvenidos y bienvenidas a todo el equipo y a todos los que vienen ahí del staff y toda la gente por aquí del Athletic de Bilbao. Los invitamos a que disfruten el juego, a que lo hagan bien y bueno, pues ahora sí que suerte y que gane el mejor. ¿El Necaxa será? ¿El Athletic de Bilbao será? No lo sabemos. ¡Ánimo, amigos! ¡Suerte! ¡Gracias!
ahora en Blue Space, alquila tu trastero o almacén y paga solo un euro el primer mes. Blue Space. Chiqui, ¿sabes lo que hace que sepan tan bien? Son sus ricos cereales, mieles especiales y huevos también. Chiquilín, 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 chiquilín. Receta única, sabor inimitable. De Artiach. Así era nenun sinisten, o sea, egazkinak aterriza usunean, eta ya aduana eta dana pasako nunean, neon, estoy en México o no, estoy en México o no. Eta gego batea ginean ean da fondoan ikusi nitu nean, ba, nik esango nun, ziala hainbeste sentimendu, o sea, xokian gatzez gala, o sea, oso posik, oso gusta. Maravillosa, la verdad. Muy contento y pues entre toda la familia, pues ahí lo recibimos y muy bien. Sí, ¿no? Feliz. ¡Ay, Florina! ¡Vuelta en gara! Fernando Astabuiza Zelaitik, Saronen, Santa María de Cayonen, Athletic Clubeko gizonezkoen lehen taldeak, denboraldi aurreko bere hirugarren lagunartekoa jokatzen ari da hemen. Oraindik golik gabe, lehen zatian ez da golik izan, ez da ere aldaketarik atxeden aldian, beraz, 22 protagonistak berberak izango dira bigarren zatiari ekiteko, hala ere, ba, bi taldeetako jokalariak bigarren atxeden aldian zehar, Beroketa egite, ariketak egiten ari dira, como decimos, no hay cambios. Para arrancar la segunda mitad va a sacar ahora el Athletic. Los 22 protagonistas serán los mismos que los que terminaron la primera mitad con esos cambios por motivos físicos. Uno en cada equipo, se han marchado Peque y Geray. Han entrado en el Athletic Perú Nolaskoain, en el Racing de Santander, Mateus Ayas. Bigarren zatia, marchan jarriko da, Iñigo Ruido Galarretak, Baloya, Iker Muniainekin jarri du, baina ez du elkar ulertu kapitainak Asier Villalibrekin eta Razinek edapurtu dio baloia, hortxe erasoan ezkerregaletik Saul García, Ekaine, Zenitagoiaren bila, Oscar de Marcos egeperesuratu du jabetza, laguardiakoak Asier Villalibreren bila, hortxe Gernikarraren kontrola, atzera jokatu du Bufaloak, hortxe Dani García zegoen, berriz erasora Oscar de Marcos, eskuinegaletik, beste behin, mesorte zenbakiduna, Iñaki Williams, hortxe behar ebarruan Iñaki! Ondo irten da, Jokin Ezkieta, gola, ekidinez, gainera aldaratzeak, Iñakiren gorputzean jodu, hementxe errepikapena, jokaldia, nahiko nahastua izan da, Ikerrek baloia Iñakiri eta ondo itxidio atea, gorputzarekin Jokin Ezkieta, gainera aldaratzeak esan dugun moduan Iñakiren gorputzean jo eta ateko sakea izan da Racingen aurka, que ocasión para el Athletic, una jugada un tanto con varios rechaces, un poquito de lío al borde del área, pero finalmente se ha quedado solo delante de Ezkieta Iñaki Williams, que ha cerrado muy bien el espacio el guardameta Alex del Athletic para negarle el gol que busca ahora el Racing a la contra por el lado izquierdo, Iñigo Vicente, otro ex del Athletic jugando con Ekai, nadie arriesgo a onda y teque, Ari Artzean, Durangarra, baina Lapurtu egin diote baloia, hortxe Iñigo Ruido Galarreta, berriz ere, Lapurtu egin dio baloia, Racing hortxe, Aritz Aldasoro, Beasa Indarrak, hor postelaga dio Saúl y baloia, Marco Sangali area barruan, berriz ere Saúl, Saúlen erdirak eta bigarren, Zutoñera, hortxe Zetorren, atzetik aurrera Ekaine, Zenita Goya, baina ondo aritu da Unai Simone, atesaina, baloia jasotzeko, orain korrika dator eskerretik, Alex Berenguer, erdirak eta jartzeko, gai izan da, baina baloiak Razineko atzelariaren gorputzean, Paul Morenoren gorputzean, barkatu Iñigo Sainmaza, kapitainaren oinean jodu eta kornerra izango da, bigarren zatiko lehena, bigarrena partidan Athletic entzat, eskergaletik orain jarri du motzean Berenguerrek, Muniainekin berriz ere Berenguer, Berenguerrek orain erdirak eta jarriko du lehen Zutoñera, hortxe zegoen Villalibre, ondo urrundu dute buruz Razineko atzelariek, orain kontraerasoa moztu du Iñigo Ruide Galarretak, falta egin dio Iñigo Vicenteri eta txartela ikusiko du Eibartarrak, hemen errepikapena, de las denominadas faltas tácticas, la que acaba de hacer
Íñigo Ruiz de Galarreta ante Íñigo Vicente. Segunda amonestación del partido para otro jugador del Athletic. En este caso, los dos centrocampistas, los dos integrantes de la medular, están amonestados, tanto Dani García como Íñigo Ruiz de Galarreta. Juega el Racing, Berriz ere baloia jokoan. Eskuinagaletik talde Kantabriarra erasoan adi arriskua egon daiteke hortxe aldaratzea Mateu Saiasi iritsi zaio, baina aurreratuta zegoen. Beraz, marrazainak jokoz kanpokoa adierazi du. Atzerago atera behar dutela eskatu die epaileak Athleticeko jokalariei. Eta Peru nolasko hainen jarriko du baloia martxen azkenean, ez? Azkenean Unai Simon izango da arduraduna. Hortxe Arabarrak eskerrez, eskuine galera hortxe dator, Asier Villalibre buruka da, Iñaki Williamsen bila, Iñaki Williamsen Saulekin borrokan, De Marcos iritsiko da lehenago, ala ere Villalibreri esaio iritsiko baloi hori, azkarrago, ibi baita Ruben Alves, hortxe Oscar De Marcos, ondo gainditu ditu, bere bila arerioak, Ruiz de Galarreta, Vivian. Peru no las coain en el círculo central, juega ahora hacia la izquierda para su compañero el año pasado en el Eibar, en el Athletic, Imanol García de Albéniz, abre más hacia la zurda donde encuentra a Berenguer, ahora le pone un poquito de pausa al Athletic, buscando la mejor alternativa, el conjunto de Ernesto Valverde, Atzera jokatu du Iñaki Williamsek, Oscar de Marcosekin, Dani García, Berriz ere de Marcos, Badator erasora, Eskuine galetik, Atzera, Ruiz de Galarreta, Vivian eta Peru, badatoz Racineko jokalariak baita ere, egalera, beroketa lanetara. Erasoan eskerretik Imanol, erdirak eta jarri du gaiartarako eskere galeko atzelariak, buruz Peru nolaskoain, Villalibreren bila, ondo, azkarrago, ibilida Jokin Ezkieta, baloia jasotzeko, hemen Jokin Ezkieta irudietan, ondo amaitu zuen denboraldia, Racinen iragan urtean, ere bigarren denboraldia hemen Kantabriako taldean, Peru nolaskoain Dani García, Dani García eta Imanol García de Albéniz. Aldatu egin du jokoaren norantza Dani Garciak eta barkamena eskatu behar dizuegu atean dagoena Julen Agirrezabala da eta ese Unai Simon eguzkiak ondo ez ikustea egin digu eta beraz barkamena, pedimos disculpas porque el guardameta evidentemente es Julen Agirrezabala y no Unai Simon, ha habido cambio por lo tanto en el descanso, ha entrado el guardameta guipuzcoano Julen Agirrezabala después de estar en el europeo sub-21. Vuelve a la dinámica del equipo y tiene sus primeros minutos en esta pretemporada Julen Agirrezabala. Verás, aldaketa bakarra egin du Ernesto Valverde que atxeden aldian. Eta orain erasoan Errazin. Badato hori Iñigo Sainz Maza, kapitaina baina lapurtu egin diote baloia. Athleticeko jokalariek, Ruiz de Galarreta, Muniain, De Marcos, Iñaki Williams, ez da iritsiko kontrolera. Baloiak ies egin dio eta ateko sakea izango da Racingen alde. Atzetik atera du atezain nafarrak, baina gutxi iraun dio jabetza Racingen dela ere Dani Garciak buruz baloiak kanpora eta alboko sakea izango du Racingenek. Eskuine galetik, izon honek, Marcos Angali jarriko du baloia martxan. Garren zatiko, zazpigarren minutua bete denean, orain di goli gabe. Hemen Saronen, Fernando Astobiza estadioan. Real Racing Club de Santanderrek, Uts, Athletic Clubek Uts. Golaren bila Athletic orain erasoan, Dani García, Dani Vivian. Oscar de Marcos berriz ere Vivianekin atzera, okatu du. Arabarrak, Peru nolaskoain, eskerretik dator orain Imanol García de Albéniz. Jokoaren norantza aldatuz, eskuinera hortxe aurkitu du Iñaki Williams, barrutik, Villalibreren bila, ari hartzean, Gernikarra, baloia
Racineko jokalariek urrundu dute, hortxe Mantilla, Mantilla guarrutik, Mateus aurkitu du, baina ez du asmatu baloi horrekin eta Oscar de Marcosek lapurtu du, hala ere berriz ere Racine dauka jabetza, falta egin du Ruiz de Galarretak, baloia Racine dagokio. Hemen irudietan Eibartarra. Berriz ere erasoan Racine, berriz ere falta. Orain Ekaini egin diote falta, Bibianek. Ekain lurrera bota du. Beraz, baloia berriz ere Racine entzat izango da. Motz jokatu du Iñigo Vicentek, Ekainen bila. Barrutik, orain lapurtu egin diote baloia, Dani García eta Ruiz de Galarretaren artean, Iker Muniain zela erdian. Hortxe dator kapitaina erasoan, lurrera jauzi da eta berriz ere falta. Orain falta asko jarraian izaten ari dira. Partidak ez dauka hainbeste erritmo. Eta beraz mantxoagoa da dena. Arrutik peren ulasko hain, Dani García. Kanpora bidali du baloia Zumarragako jokalariak. Alboko saka izango du Racinek, ondo orain jokaldi horretan. Mateus, Vicenteren bila, hortxe zegoen baita ere. Ekain, azkarrago ibili da, Perun Olasko hain, baloi hori bere gain hartzeko, bila libre, Muniain, berriz ere luze orain, orain ezkerretik Berengerren bila, jokoskampo eske Racineko jokalariak, ez egoen, ez duala adierazi marrasainak, utxienez Berengerrek ateko sakea ekidin du, alboko sakea izango du Racinek. Hementxe Álvaro Mantilla, Maliañoko atzelaria jarriko du baloia martxan. Horatu Racinek bigarren mailan lehiatzen duela, pasaden urtean 12. izan zen, 54 punturekin 14 partida irabazi, 12 berdindu eta 16 galdu, 29 gol alde eta 40 kontra, eta aste honetan presidente berria dauka, Manolo Higuera presidente ohia, berriz ere itzuli da kargura. 2015 eta 2018 garren urteetan egon zen karguan, baita ere jokalari hoia izan zen Racinen, 80ko hamarkara, beraz talde kantabriarrak berritasun instituzionalak ditu azken aldian. Orain erasoan Ekain, Iñigo Vicenteren bila, Iñigo Ruiz de Galarretak eraman du baloi hori, orain kontra erasoan Athletic, adi arriskua egon daiteke Iker Muniain zelai erdian, Iñakiren bila zioan baloi hori, baina lepotik oratu dio Marko Sangalik eta txartela ikusiko du baita ere Donostiarrak. Txartela azkenean ez banabile oker, bai, azkenean txartela Marko Sangalik ikusi du. Beraz, lehen txartela Racineko jokalari bati, Marko Sangalik ikusi du Donostiarrak, 7 zenbakidunak. 56. garren minutu honetan, primera amonestación en las filas del Racing de Santander. El jugador amonestado ha sido Marco Sangali, que ha agarrado del cuello a Iker Muniain, impidiéndole avanzar con la pelota cuando intentaba salir a la carrera contra el capitán, que ahora dispara, golpea desde lejos, intentando sorprender. Urrutiko jaurtik eta saiatu du kapitainak, ala ere baloiak Racineko atzelarien gorputzean jo du eta gainera falta egin du kapitainak. Orain ezkerretik erasora dator Etxeko taldea, hementxe Saul García, Pioñoko atzelariak barrutik aldasora aurkitu du. Realean ezitako jokalariak barrutik, hortxe Mateus, Iñigo Vicente, Saul García, berriz ere Mateusi baloia bueltatu nahi zion, ez dute elkar ulertu, baina kornerra lortu dute gutxienez. Lehena bigarren zati honetan, bigarrena norgehiagokan Racinentzat, orain ezkerre galetik jarriko du martxan baloia Iñigo Vicentek. Baita ere, Athleticeko jokalariak beroketa lanetan, bederatziak, zen eta Julen Agirrezabala eta Perun Olasko hain, partidan sartu dira aulkitik. Orain falta, adierazi du epaileak, korrika zetorren ezkergaletik Athletic erasora, baina ondo moztu du gizon honek kapitainak, Iñigo Sain Mazak, beste kapitainari, falta eginez, baloia Athletici dagokio. Perun Olasko hain izango da baloia martxan jarriko duena.
Partidako 48 minutu ia bete dira hemen. Fernando Astobiza estadioan oraindik goli gabe. Giroa itzela izaten ari da, beroa ere handia oraindik. Zuzenean 8:20 arrastiko 8:20 beraz. Oraindik beroa nabarmena da. Alboko sakea Athleticen alde beste behin. Ez Kerregaletik. Hortxe jarri du Imanolek, Uniainekin, kapitainak barrutik, Iñigo Ruiz de Galarreta aurkitu du, Iñaki Williams, kontrola ona, pasea baita ere, baina ondo ibili da, defentsa lanetan Iñigo Vicente, baloi hori lapurtzeko, badatore korrika orain Ezkerregaletik, falta eske saletuak, Aserre, Iñaki Williamsekin hemen errepikapena, aquí vemos la acción repetida como derriba Iñaki Williams a Iñigo Vicente, protestan los jugadores de el Racing, también dialogan entre Íñigo Vicente e Iñaki Williams, antiguos compañeros en el Athletic, ahora rivales. No ha pasado a mayores la acción, va a seguir el juego, sacará este hombre, sacará Rubén Alves, central de Río de Janeiro, en largo buscando a Mateus Ayas, a otro brasileño, en este caso no consigue controlar, pero el balón se lo lleva Vicente. Ezkerretik orain erasoan Racing, Saúl García, Ekain, Íñigo Sainz Maza, hortxe dator, kapitaina, Ampuero-ko erdilaria, Arrobiko jokalaria eta Racing-eko ikur nagusia. Ezkerretik orain beste kantabriar batekin, Saúlekin, atzera, Marcos Angali, Íñigo Vicente, bi aldaketa prestatzen ari da José Alberto López. Segituan kontatuko ditugu, baina bi jokalari daude hor, berarekin izketan, baita ere Athleticen, aldaketak izango dira 60. Minutuan, aldaketak gutxi gora bera iritsiko dira, ordu bete jokatuko dute hasierakoek, adi, ez du azkenean ezer adierazi epaileak, ba, zetorren erasora Racineko aurrelaria, lurrera jauzi da Mateus, eta badatoz aldaketak hemen jokaldiaren errepikapena ondo eta garbi, irabazi dio tokia Peru Nolasko hainek, aldaketa irukoitza egingo du Racinek, 20, 16 eta 27. Ondorengo jokalariak zelairatuko dira, 16 Iban Morante, 20 Lago Junior, eta 27 Gerai Cabanzón, badoaz Marco Sangali, txalo artean, hementxe Donostiarra, segituan beste jokalariak esango dizkizuegu, baina aldaketa irukoitza egin du teknikari asturiarra, gogoratu Lago Junior, Iban Morante eta Jeremy Cabanzón zeleratu direla, Ekain ere izan da zelaia lagaduen, Ekain ez barkatu, Ekain hementxe dago, Íñigo Vicente bai izan da zelaia utzi duen jokalarietako bat, eta zelai erdian Iban Morante barkatu Aldasororen lekuan sartu da, beraz hortxe hiru aldaketak, los tres cambios realizados por el Racing, 9 va a hacer el Athletic, todos los jugadores del banquillo, los que quedaban, van a ingresar en el terreno de juego después de esta acción, preparados Beñat Prados, Mikel Vesga, Íñigo Lecue, Ander Herrera, Unai Gómez, Nico Williams, Aduares y Raúl García, para sustituir a todos los que están jugando, menos Perú Nolascoain y el portero Julen Agirrezabala. Beraz aldaketa asko egingo ditu Ernesto Valverdek. Oraindik ez da momentu hori iritsi, erasoan Athletic, Iker Muniain, Íñigo Ruiz de Galarreta, badakite bere azkene jokaldia izango dela, Marcos, Vivian, Imanol eta Pedro Nolascoain. Berriz ere Dani Vivian. Orain jokoaren norantza aldatuz Ezkerrera han aurkitu du Alex Berenguer. Ondo ibili da Gerai Cabanzón, gainera aurreratuta zegoen Alex Berenguer. Jokoz kanpo eta oraintxe dator aldaketa. Badoaz Athleticeko jokalari guztiak Pedro Nolascoain eta Julen Agirrezabala izan ezik. Eta zelaira aurkiko guztiak, batzuk azkarrago datoz, beste batzuk motelago, partida pixka bat etengo da, txaloak guztientzat,
Hementxe dator txaloartean Dani Vivian, Iñaki Williams. En definitiva, cambio múltiple, le pasa el brazalete de capitán Iker Muniaina, que vemos ahora en primer plano a Íñigo Lecue, que va a ocupar el lateral zurdo. Mikel Vesga va a ser central junto a Pere Nolascoain. Beñat Prados va a ser lateral derecho, el doble pivote, el formado por Unai Gómez y Ander Herrera. La banda derecha para Nico Williams, la izquierda para Aduares. Enganchará Gorka Guruceta arriba en punta de lanza. Raúl García, verás, aldaketa asko egin ditu Athleticek. Berritasun nagusia esango nuke Beñat Prados eskuine galean atzelari lanetan ikustea da. Eta baita ere Gorka Guruceta eta Raúl Garciaren arteko aldaketak, biak alabiak, aurrelariak, baina pixkat atzera seagoa dago Donostiarra 12 zenbakiarekin. Erasoan orain Pere Nolascoain eskuin perfiletik, Vesga izango da eskerreko erdiko atzelaria, hortxe Aduares, badator 29 zenbakiarekin, bilbotarra Ander Herrera, eskuinera Pradosen bila, Pradosek baloi hori kontrolatuko du irten baino lehen, ondo Prados. Jabetza mantenduz, Ander Herrera. Manchester Uniteden aridutakoa goberatu datorren astean Athleticek Deabru Gorrien aurka jokatuko duela igandean, bostetan, Aviva Stadiumen, Irlandan gogoratu lehenago asteartean Celtic Parkera joango garela, eta ostegunean Las Llanasera Eibarren aurka jokatzeko. Sekulako denboraldi aurrea prestatu du Athleticek, lehen partida hasi baino lehen, ligako lehen partida San Mamesen, abuztuaren 12an larunbata, Real Madrid izango dute arerio lehoiek, baita ere bigarren jardunaldia ordu berean izango da, larunbatean, urrengo larunbatean, abuztuak 19, Sadarren, Osasunaren aurka, eta urrengo jardunaldia atzo aldatu zen, hasiera batean ostiralean zen, Bilboko aste nagusiko egun handian, baina igandera pasa dute, beraz igandean, hirugarren jardunaldia Betisen aurka, baita ere San Mamesen. Como decimos, el Athletic se está preparando de manera interesante ante rivales de muchísima entidad. Hemos recordado que juega la próxima semana contra el Celtic, contra el Eibar y contra el Manchester United, nada más y nada menos, antes de comenzar la Liga el próximo 12 de agosto en San Mamés ante el Real Madrid. La primera jornada, sábado 9:30 de la noche, también a ese mismo horario se jugarán los próximos dos encuentros. La jornada 2 en el Sadar ante Osasuna, la 3 también en San Mamés, después de cambiarse su horario del viernes al domingo. En este caso se retrasó 2 días ese encuentro de la tercera jornada. Eraso Anoraine, Real Club Racing de Santander, Eskere Galetik, badator Saule García, bere entrenatzailearen aurrean, baloia kies egin du, alboko sakea izango da, etxeko taldearen alde, aldaketa gehiago egingo ditu Jose Alberto Lópezek, beste pare bat jokalari datoz bere albora, 8 zenbakiarekin Jorge Pombo ikusten dugu hemen, baina segituan kontatuko ditu guztiako beto. Beñat Prados jarriko du baloia martxan, 77. garren minutura hurbiltzen ari gara, oraindik goli gabe Racing utz Athleticek utz, Ander Herrerak eraman du baloi hori Unai Gómez barrutik, adi hortxe lapurtu egin dio Jeraiek baloia barrutik Mateus aurkituz, Mateusen jaurtik eta oso urruti irten da Julen Agirrezabalak defendatzen duen atetik, hementxe Jerai Cabanzón, 26. zenbaki duna, lehen taldean aritutakoa pasaden urtean, Islan Arnueron jaiotakoa, Arrobiko jokalaria, eta talde kantauriarreko Arrobiko Arribitxetako bat. Hementxe Julen Agirrezabala, luze joko du Gipuzkoarrak. Paul Morenok baloi hori urrundu du Raúl García lurrera, ez da faltarik egon, alboko sakea Racingen alde. Eskuine galetik aterako du Álvaro Mantillak.
Hemen entzuten dugu Iñaki, ume guztiak zoramena. Batek kamiseta lortu du, txaloak lortu duenarentzat posarren joango da etxera neskato hau. Ez dugu irudetan ikusten, baina bere irrifarrea nabarmena da. Bere anaia hemen, Nico Williams, atzera, Perun Olasko hainekin, Zumaiarrak, Mikel Bezarekin, jokatu du, Iñigo Lekue, orain kapitaina deustuarra, atzo prentxaurrekoan, egon zen, aldearen nondin norakoak azalduz, Atletikekoa izatearen ilusioari buruz, urtero ilusioa berbera da, urte guztiak ilusiogarria dira, son todos los años, por supuesto, ilusionantes aquí en el Athletic. Vamos a vivirlo, por supuesto, aquí en el canal de YouTube. Nico Williams, Raúl García, Peñat Prados, Pérez dirá que está fina. Baloia urrundu dute atzelariek, hain zuzen ere Ruben Alves izan da baloia kanpora bidali duena. Alboko sakea, Athleticen alde, Peñat Prados, Nico Williams, Mikel Vesga, hementxe dator, Iñigo Lekue, aurkariaren zelaian, hortxe Aduares, Aduaresek kontrola, ez dio gutxienez baloiak ies egin, Aduaresek bere aurkaria gainditu nahi du, hortxe borrokan adu, baina azkenean ez du bere egitasmoa lortu eta Jokin Ezkieta jaso du baloia. Oraindik ez da iritsi Jose Albertoren aldaketa, 70. minutua, beteko da aurki hemen Saronen, Fernando Astobiza zelaian, utxean, Racing eta Athleticen arteko lagunarteko honetan, 4. Racingentzat, 3. Athleticentzat. Hementxe erasoan Racing, Saul García, Lago Juniorren bila, Bolikostako aurrelaria. Falta jaso du, Lago Junior, Malagatik dator uda honetan, baina baita ere Mallorcan, Huescan, Mirandesen, Nastic de Tarragonan, Numancian, edo Eibarren aritutako bada, Lago Junior, Jamousokro, Costa de Malfiren jaiotako, 32 urteko aurrelaria. Hementxe Jeraika Banzon, gaztea jarriko du baloia martxan, ala ere Saul García ukitu du baloia, intenta sorprender el Racing en la jugada de estrategia, Jeraika Banzón que ahora sí buscaba el centro al área, golpeó en la zaga del Athletic, saque de banda para el conjunto cántabro. Desde el costado izquierdo la pondrán en juego los verdi blancos. El encargado, como siempre, desde ese sector, Saúl García, 20 minutu besterik ez dira falta. Neurketa amaitu dadin, bitaldea golaren bila, oraindik utxea markagailuan. Álvaro Mantilla, Aduaresen presioa, barrutik, Cabanzón aurkitu du, hementxe Jerai, Lago Junior aurkitu, Lago Junior aurkituz, Lagok Mateusekin, lurrera Mateus ez da faltarik egon, epailearen aburuz, hortxe alboan zegoen, epailea, eta beraz, jokoak aurrera darrai, hementxe Peñat Prados, barrutik, Ander Herrera aurkitu du, Herrerak, Eskerrera zabaldu du baloia, hortxe dago Iñigo Lekue, baina ez da iritsiko deustuarra. Alboko sakea Racingen alde. Hemen irudietan Iñigo Lekue. Alboko sakea Mantilla jarri du martxan. Iñigo Sainz Maza, atzerago Paul Moreno, Jokin Ezkieta, Raúlen presioa, eta horregatik Nafarra baloia kanpora bidali du, ez zuen arazorik nahi. Elkar ondo esagutzen dute Raúlek eta Jokinek. Beraz, kanpora bidali du baloia. Racingeko 13 zenbakidunak, hemen Iñigo Lekue. Baloia martxan jartzeko prest. Lagun baten bila, laguntza eske. Hemen txedator Unai Gómez, bermeotarra, Aduaresekin jokatu du. Berriz ere, Iñigo Lekueri baloia bueltatu nahi zion. Berriz ere, alboko sakea izango du Athleticek. Perun Olaskoain, barrutik Ander Herrerarekin, hortxe 21 zenbakidunak, Iñigo Lekue erkitu du eskerrean, badator Lekue aurrera, eta falta jaso du deustuarrak, falta egin dio Jerai Cabanzonek. Baloia, Athletiki dagokio.
últimos compases ya de este amistoso. Estamos en el minuto casi 73 de partido. De momento no se mueve el marcador. Tampoco es que haya habido ocasiones demasiado claras. Sí que ha habido tímidos acercamientos a ambas porterías. Veremos si en lo que queda de partido en este cuarto de hora largo llega el tanto que desequilibre. De momento la igualada. Va a buscar ahora el Atlético, balón parado. Nico Williams, Jarrico Dubaloya marchan. Beso al Chatus. Estrategia Jokaldia. Egin godu Atletik ekadi, Raulen burukada barrurazioa, baina adi zegoen atepean Jokin Ezkieta, baloi hori jasotzeko, eta orain arriskua ekidindu beste atesainak Julen Agirrezabalak, korrika zetorren ariarantz Mateus Aiaz, baina atesain gipuzkoarra bere ariatik atera da, arriskua deus estatzeko. Ezkerretik orain, arriskua sortu nahian, Atletik, Nico Williams, Lekue, Ander Herrera, Beñat Prados, atzera lilanetan, hogeita mairu zenbakiarekin, atzera, Mikel Besga, kainen presioa, aldaketak orain, pres razinen, Jorge Pombo, baita ere, Cedrico Moigi, eta Robiko beste, hainbat jokalari adibidez Jeremy, Jorrin, Diego Campo, Mirapeix eta Mario García. Haientzat ez da estrenaldia lehen taldearekin, zeren eta adibidez Jeremy lehen taldearekin maiz aritzen da, ez du debuta egin lehen taldean, baina bai Jorrinek, eskuine galeko atzelariak, baita ere Mirapeixek, erdiko atzelariak, eta Mario Garziak, eskerregaleko defentsak, atzelariak, bi partida jokatu zituen pasaden denboraldian, eta asistentzia bat eta gol bat sartu zituen, ez da gutxi, debutaria izateko. Beraz, azken aldaketak partidan, guztientzat minutua gutxienez ordu laurden izango dituzte Pombok, Cedricek, Juan Gutierrezek, Jeremik, Jorrinek, Diego Campok, Mira Peixek eta Mario Garziak, haiek dira, oraintxe, zelairatu diren jokalariak. El cambio múltiple en las filas del conjunto dirigido por José Alberto López. Minutos para los más jóvenes, como hemos comentado. Jeremy, media punta internacional en categorías inferiores con España. Jorrín, lateral derecho, que ha llegado a debutar con el primer equipo en partido oficial. Un interior como Diego Campo. El central Mirapeix, que también tiene ya ficha del primer equipo, pero que probablemente saldrá cedido en las próximas fechas. Y Mario García, un lateral zurdo que debutó el pasado año ante la Ponferradina con asistencia y en la última jornada con gol en el Sardinero. Erasoan orain Athletic, Unai Gómezek falta jaso du, zelai erdian hementxe Bermeoko erdilaria, 40 zenbakiarekin. Baloia martxan da dagoeneko eskuine galean orain Nico Williams, badator erasora, amaika zenbaki duna erdirak eta jarri du Raul Garziaren bila, egan, zioan, area barrutik Nafarra, ez da penaltirik egon, ez ezer, area barruan, eta azkenean, jabetza Racingi dagokio, Aduaresek falta egin baitu, bigarren jokaldian. Azken ordulaurdenean murgildu gara dagoeneko, goli gabe oraindik. Racingek huts, Athleticek huts. Jokin Ezkieta jarriko du, baloia luze. Partida osoa jokatuko duen jokalari bakarra. Zeren eta ez da sartu bordezko atesaina Mikel Parera. Alboko sakea berriz ere Athleticen alde, ezkerregaletik hementxe gizon honek jarriko du Iñigo Lekuek, Raul Garziaren bila, saltoka bere atzelariekin, hortxe Lekue erasora, badator Lekue baloiarekin bere oinetan, baina baloia lapurtu dio Racingeko atzelaria Jorrinek. Lurrean dago Racingeko jokalari bat, zaletuak partida etendadila eskatzen dute, ala egin du Athletic baloia kanpora eta hementxe dago Racingeko jokalaria lurrean, etzanda buruz bera, epailea bere gana joan da, Manuel Pozueta Rodríguez, hemen Jeraika Banzón, Islako erdilaria,
Soriones jaikida Raúl Garciaren laguntzarekin. Se recupera afortunadamente el centrocampista de Isla y se va a volver a reanudar el partido. Presumiblemente el Racing que devolverá el balón al Athletic, lo va a hacer en bote neutral el colegiado, jugando con Ander Herrera. Atzera jokatu du 21 zenbakidunak Pradosekin. Peru Nolaskoain Mikel Vesga eskuinera zabaldu du baloia. Hortxe daude bi jokalari, Raúl García eta Nico Williams. Raúl en kontrola, Nico eman dio baloia. Hortxe Nico, adi Nico, Nico aria barrura, Nico ge jaurtik eta egin dezake, jaurtik eta geldik eta ona izan da, aldaratzea eta kanpora. Ander Herreraren jaurtik eta aldaratzean kanpora gutxigatik, Racingeko jokalari baten gorputzean godu aukera honena Athleticentzat. Hau izan da, Ezkietaren geldiketa ona, Unai Gomezen errematea ez da iritsi, eta bigarren jokaldian Ander Herreraren errematea area ertzetik, Racingeko atzelari bate kanpora bidali du, kornerra izango da, Athleticentzat bigarrena, bigarren zati honetan, motzean jokatu du, hemen txe Nico Williams, Aduares, berriz ere Nico, berriz ere area barrura sartu daiteke, Williams anaietako txikiena, berriz ere kornerra lortu du, amaika, zenbakidunak. Hirugarrena, bigarren zati honetan, hemen Jose Alberto López bere jokalariei garrasika, Iban Moranterekin, Ibizatik utzita etorri den erdilariarekin, baina Real Madrid Castillan filialean eta Villarrealen arrobian ere zitakoa. Nico Williamsen erdirak eta lehen zutonera hortxe zetorren Peru, aldaratzea lekueri jauze zaio, hemen txe Ander Herrera, kontrola oso ona, baloia Rauli bere, hortxe Raulen erdiraketa eta beste korner bat izango du Athleticek, laugarrena bigarren zati honetan, hiru jarraian izan ditu Athleticek azken minutu hauetan. Berriz ere azkar atera du Athleticek, Herreraren erdiraketa bigarren zutoinera adi, aldaratzea Aduarezi jauzi zaio, Aduarezek erdiraketa penalti puntura, hortxe dago Unai Gomez, baina ondo kendu dio baloia Lago Juniorrek. Eta ondo aldendu dute arriskua Racingeko atzelariek, hortxe dago Jorrin, Jorrin lurrera, kabantzon zen, azkenean falta jaso du erdilari gazteak, Guruzetak falta egin dio 27 zenbaki dunari, hemen txe errepikapena, berandu diritsi da Donostiarra eta aloia, izan honen taldearen zat izango da, Racingen zat, 10 minutu besterik ez dira falta, oraindik utxean, Racingek utx, Athleticek utx. Raúl García presiora ez da iritsiko, Ezkietak baloia gainetik kendu du, Herrera lurrera, Unai Gomezekin jokatu nahian, ondo pombo, baloia lapurtzeko gai izan da Zaragozako erdilaria, Zaragozan Obiedon eta Kadizen aritutakoa, orain Herrerak lapurtu dio baloia, Guruzeta, barrutik, Raúl García aurkitu du, Raúl Garciak eskuinera, Nico Williamsekin jokatu nahi zuen, ez dut elkar ulertu, baloia kanpora, ateko sakea Racingen alde. Jokin Ezkieta jarriko du baloia martxan. Azken minutuak hemen Saronen. Ez da inor mugitu, logikoa denez. Ikusmina handia da. Pradosek baloia berreskuratu du, Unai Gomezekin jokatu nahi zuen, berriz ere ondo Prados. Ondo eraman du baloia Iruñako jokalaria, baina epaiak falta adierazi dio, lurrean gelditu da Prados, min hartuta. Hala ere falta adierazi dio epaileak, hementxe errepikapena. Ondo lapurtu dio Pradosek baloia, buelta eman eta hortxe falta egin dio Iban Moranteri. Bombo barrutik, lurrera ere Aragoiko jokalaria, hementxe Gorka Guruzetak berreskuratu du baloia Nico Williams. Erdirak eta jarri du 11 zenbakidunak eta berriz ere kornerra Athleticek, bosgarrena bigarren zati honetan Ernesto Valverderen mutilentzat, ea jokaldi honetan gola datorren. Eskuine galetik Nico Williamsek beste behin jarriko du baloia martxan, eskuin besoa altzatuz bere taldikidei, zein jokaldi aukeratu duen argi lagaz, Raúl Garciaren bila zetorren baloi hori, penalti puntuan hortxe aldaratzea areatikat, Aduarezi jauzi zaio, Ander Herrera, eskuinera, Nico Williamsekin berriz ere, hortxe Nico, Nicoren kontrola, bere eskerrankara jarriko du baloia, Nico, orain berriz ere eskuinera ondo, atxidio,
atea Jorge Pombok eta baloia kanpora bidali du Nico Williamsek, barkamena eskatuz orain Nico Williams. Alboko sakea, Racingen alde. Eskerre galetik aterako du Racingek, Mario Garziak, 40 zenbakiarekin, Jorge Pombo aurkitu du adi, arriskua egon daiteke, Mentxe Mirapeix, baloia galdu du Mirapeixek, Arrobiko jokalariak leku berreskuratu, hortxe aduares, arriskua egon daiteke, are barrura adu, berriz ere, Inigo Lekuerekin, leku erasora, quería ganar línea de fondo de Íñigo Lecue, se le va a hacer pequeño el campo, sale del rectángulo de juego la pelota, saque de puerta para el Racing de Santander. Hementxe Íñigo Lecue, irudietan, kapitaina orain, bigarren zatian, Iker Muniainen ordez. Bere atetik aterako du, Jokin Ezkieta Nafarrak. Ernesto Valverde, oraindik, bere taldeko jokalariei, Garrasika, zerbait ezaio gustatu, eta zuzendu nahi du Atletiken zazpi denboraldi egin dituen teknikariak. Berzere aulkitik at, Valverde, hementxe Racing erasoan, Jorge Pombo zelai erdian, ondo lapurtu dio baloia, Raul Garziak alaire Pombo ke aurrera egitea lortu du, falta egin diote Zaragozako erdilariari, hementxe errepikapena. Raúl Garciak, lurrera bota du Jorge Pombo. Berriz ere, baloia Racing entzaz izango da. Hortxe Pombo, Geraika Banzon, eskuine galera itxatxita. Islako jokalariak atzera berriz ere Pombo aurkitu du. Hementxe, Mirapeix, Mirapeixek Juan Gutierrezekin jokatu nahi zuen, Juan Gutierrez Zeutan utzita egon zen pasaden denboraldian, komillaseko atzelaria aurten Racingera itzuli da. Hortxe Mario Garcia jarri du baloia martxan, Pombo, Pombo eskuinera. Jorrinekin, Jorrinek atzerago, hortxe Mirapeix, Mirapeix barrutik. Jeremiren bila, Jeremik. Barrutik aurkitu du Jorri, nadi arriskua egon daiteke, erasora datore, Razi, nadi, lurrera, eta penalti eske armaia azkenean, epaileak, falta adierazi du, baina Atletiken alde, hemen errepika penal lurrera jauzi da, Razineko jokalaria ez dago batere ados armaietako jendea, korrika zetorren Lago Junior, baina ez diote penaltia adierazi, no han señalado penalti ante la internada en el área de Lago Junior. Lo protesta y de qué manera la grada que tenemos aquí a nuestros pies del estadio Fernando Astoviza se puede escuchar de manera clara y nítida lo poco de acuerdo que están los seguidores racinguistas ante esa decisión. Lo que está claro es que el colegiado ha decidido no pitar penalti, el juego sigue. Jokoak aurrera darrai, Perun Olaskoain barrutik, Gorka Guruzetaren bila, orain falta adierazi du epaileak, Donostiarrari falta egin diote eta arriskutsua izan daiteke, Atletiken alde, lau minutu besterik ez dira falta, amaitzeko partida, 80. iristeko, besteren bat luzatuko du epaileak ziurrenik, aldaketak direla medio, hemen errepikapena Pombok, besotik oratu dio Gorka Guruzetari eta falta argia, egin dio, hementxe Nico Williams baloia martxan jartzeko prest. Bere aurrean Geraika Banzon, Nico Williamsek baloia barrura jarriko du. Arean daude zazpi taldekide, epailea Pake eske Raúl Garciarekin eta Racingeko jokalariekin. Orain albidetu du sakea, Nikoren erdirak eta penalti puntura ondo urrundu dute baloia Racingeko jokalariek, gainera falta egin du Beñat Pradosek. Baloia Racing entzat izango da. Hementxe Cedrico Moigi, Nigeriarra, Benin Cidiko aurrelaria. Ezkerretik erasora orain Racing, Mario Garcia erasora. Erdirak eta jardezake Mario, Gortxe Arrobiko jokalaria, bere egitasmoa lortu du, baina ondo Prados. Baloia urruntzeko buruz, ondo ari da Prados gaur. Hemen Saronen, berriz ere Iruñako jokalariak. Arrisko aldendu du, nahi du, Perun Olaskoainek aurrera, Unai Gomezi iritsi zaio aldaratzea, hortxe Bermeoko
Erdilaria lurrera borroka hortxe Jeremy bai lortu du baloia berreskuratzea, baina bere ja urtiketa ez da ona izan. Arazori gabe gelditu du Julen Agirrezabalak el disparo lejano de Jeremy. Lo ha atrapado sin ningún problema Julen Agirrezabala. Ataca ahora su equipo el Athletic, lo hace por el lado izquierdo. Es Iñigo Lecue quien insiste por ese sector zurdo. Ahora atrás para Mikel Vesga. Quería jugar con Prados, se anticipa Lago Juniors. No obstante, Prados se la lleva. Prados. Ya urtiketa egin dezake Nafarrak. Oso urruti bidalidu baloia 23 zenbakidunak. Eta ateko sakea izango da Racingen alde. El disparo de Prados muy desviado, alto. Con respecto a la portería que defiende Jokin Ezkieta, último minuto del encuentro, minuto y medio más bien, para ser más exactos. De momento sin goles, nada cambia. Así va a terminar este tercer amistoso de la pretemporada del Athletic. Azken txampan murgildu gara hemen Saronen, golik gabe. Beraz, ez badira asko aldatzen gauzak, horrela maituko da partida. Eta Athleticek denboraldi aurreko bere lehen berdinketa lortuko du. Gogoratu, lehen partida galduen izuela Txibasen aurka, bigarrena irabazi Nekaxaren aurka. Eta hemen orain utxean ari dela berdintzen Racingen aurka. Duse Julen Agirrezabala golaren bila Athletic, azken minutura arte ez dute itxiko lehoiek, ez dute inola ere egiten. Hortxe Unai Gomez lurrera, Aduarez ezkare galetik, hortxe datu hor erasora Athletic, adi arriskoa gondaiteke Aduarez, bere jaurtik eta kanpora! Zutoina miaskatzen irten zaio errematea Malko Maduari, zi hemen errepikapena jokaldia, bakarkako jokaldia oso una izan da, izkin egin dio bere aurrean zeukan atzelariari, baina ez du asmatu Jokin Ezkiedaren atean, beraz ateko sakea izango da Racingen alde. Segunduak besterik ez dira falta, 80. minutura iristeko. Lurrera orain beste jokalari bat, Racingeko beste jokalari bat, min hartuta Garrasika zelai erdian Diego Campo, hementxe errepikapena Morante izan da barkatu Leongo erdilaria, min hartu duena. Bez ere, partida martxan, 80. minutua gain ditu dugu dagoeneko, beraz, luzapenean gaude Nico Williamsek barrutik Gorka Guruzeta aurkitu du golaren bila Athletic azken minutu hauetan. Unai Gomez, Aduarez, aria barruan Aduren jaurtiketa eta kornerra izango du Athleticek, zazpigarrena partidan, oraintxe ezkere galetik izango da. Hortxe doaz Aduarez eta Unai Gomez aria barrura, Athleticeko jokalari ia guztiak, Prados gelditu da defentsa lanetan eta beste guztiak errematearen bila. Hortxe Unai Gomezek azkenean baloia jarri duena izan da Unai Gomez, aldaratzea Ander Herrerarentzat, kanpora! Ander Herreraren jaurtik eta beste behin oso gutxigatik joan zaio kanpora. Hementxe errepikapena, ez da iritsi errematera Raul García eta are hartzean Ander Herrerak kontrola eta gutxigatik ez du gola lortu erdilariak. Poco no ha marcado Ander Herrera, ha tenido dos buenas ocasiones. La primera ha golpeado en un zaguero del Racing, la segunda se la ha ido rozando el palo de la portería de este hombre, de Jokin Ezkieta, que es quien va a sacar el saque de puerta. Superamos ya minuto y medio, el 90. Sigue el juego, golpea en largo el portero Navarro, despeja Perun Olaskoain, luce orain Raúl García en Villa, buruka da Unai Gómez en Aizanda, berriz ere Raúl en Villa. Atzelariek urrundu dute baloia, oraintxe Bezga guruz Raúlen bila. Gainetik kendu du arriskua Jorginek, ez du inolako arazorik nahi arrobiko jokalariak. Lekue adi baloia galdu dezake Athleticek, hortxe berreskudatu du Cedrico Moigik. Cedric aria barruan adi errematea egin dezake Lago Juniorrek, baina azkenean ez du egitasmoa lortu. Adi orain Nico Williamsek aserre gestu batekin bultza egin dio Moranteri. Se enfada Nico Williams con Ivane Morante, la tensión se palpa en el ambiente. Es un amistoso de pretemporada, no hay nada tangible en juego, pero sí que es verdad que los últimos minutos están siendo algo tensos.
tentsioa nabarmena da hemen errepikapena. Sekulako sarrera egin diote Nico Williamsek eta bere reakzioa honelakoa izan da. Erasoan berriz ere Athletic. Lekue, Vesga eta Peru Nolasko hain. Peruk eskuinera hortxe Nico Williams, ez du zorionez minik hartu aurreko jokaldian. Nico Williams eta Gorka Guruzeta beste korner bat izango du Athleticek. Zazpi daramatza bigarren zatian, sortzi neurketa osoan. Azken jokaldietako bat izan daiteke. Korner hau motz jokatu dute Guruzetak eta Nico, ez du asmatu errematean Ander Herrerak eta partidako azken jokaldia izan da. Amaitutzat eman du epaileak partida, ume guztiak zelaira, ez dute kasurik egin. Decían por megafonía que los niños no saltaran al terreno de juego, pero esto es un auténtico desmadre. Todos los más pequeños intentan hacerse con alguna foto, con alguna camiseta, con algún premio, en definitiva, con algún recuerdo de esta bonita tarde de fútbol que hemos vivido aquí. No ha habido goles. Aquí vemos cómo es agasajado Nico Williams. Va a tener ciertos problemas para llegar a la zona del vestuario. Es el más aclamado Nico Williams, pero también vemos cómo el resto de jugadores también están siendo asaltados, vamos a decir, de la mejor manera posible por la chavalería, que sin duda está disfrutando de lo lindo aquí en este Fernando Astoviz. Amaitu da beraz partida goli gabe Racing eta Athleticen artean, aukerak izan dituzte bitaldeek, baina ez dute asmatu atearen aurrean. Beraz, utxean amaitu da Athleticen denboraldiko hirugarren lagunartekoa, beste bat izango du aste artean, ordura arte guk agur esango dugu goratu, aste artean 8:30 Euskal Herriko orduan, Celtic Parken, Celtic de Glasgow, Athletic Club. Recuerden que la cita con la pretemporada aquí en YouTube Athletic volverá el próximo martes a partir de las 8:30 de la tarde, hora de Euskal Herria, desde Celtic Park. Ahí estaremos, Celtic de Glasgow, Athletic Club. Hasta entonces, sean felices, gracias por la atención prestada, muy buenas tardes, es que ricasco, arretagatik, eta ardurarte, agur!